Gu gara, bagera elkarteak antolatzen duen bertso eskolako ikasleak, eta irakaslea, eta elkartzen gara asteazkenero. Bere txikitasunean handia zen guretzat, opari polita egin nahi genuen, eta gero guretzat Kristina Eneak zer adierazten duen, hori guztia ere bertso baten esan nahi genuen. Bertsoari bezala ilusioa beti egiten du zerbait egitea, baina uste politagoa zela taldean zerbait egin ahal izatea. Bertsotan ez da ohikoa izaten sormen lana bera taldekoa izatea. Oso momentu egokian iritsi zitzaigun proposamena, justu taldeko afaria izan genuen, eta afala aurretik, ordubeteko bertso eskola motz bat egin genuen, eta bertso eskola hortan, aprobetxatu genuen bertso hau osatzeko, eta nik uste beti horrekin lotuta geldituko zaigula, afala aurreko momentu horrekin. Goraipatu nahi genuen inguru giroaren alde egindako lan guztia, eta gero aipatu nahi genuen ere, ez dela atzo hasi zen ibilbidea, eta ospatzeko data ere bazela urte muga hau. Kristina Enea aurten duzu urte muga, han arnasten ditugu negu eta uda, bizitzaren ardatzak lurra eta ura, haiekiko guztiok dugunez ardura. Bizitzaren ardatzak lurra eta ura, segi dezagun zaintzen gure ama natura.